nire txitxe lagunlarik zan, izurtzako, eta, nik egite esan da, nuen asko ezagutu, zen ni neukanien 14 urte izan, baina, gogorapen batzuk badeukat, berarekin basola guten nintzela, eta, bera, basuek eta izurtzaldien zeukan, eta guztau itxezakon, peinen bueltatxo bat emotie, ino ezelan hasten ziren, eta dana dela, eta baten baino gehiago nintzen berarekin, eta egite izan da, nik, nagusi izan. Eta, nik ikusten aban, gizon lasai bat moduko, bera PNV-ko izan, eta Elizako gizona, Eliza gueten zan gutxien diba gomekitetan, eta gogoratzen azorretan bai. Eta, PNV-ko, nik gogoratzen az, etxien topon duela horako bilete antzeko bat, ero zerbait, eta jartzen zuen hori gogoratzen azondo batzokizen asino bat, ero zala. Orduen horti suposatzen du, Durangoko batzoki zarra, militantien bidez, ero behintzet zati baten lortuko zuela dirue bera egiteko. Amama enuen ezagutuz, ezagutu bai, baina kalkulatzen dut 2-3 urte nukala izan nien. Osea, ez dekot gogorapen amamagaz.